eta nik jotzet, Charleston Dixieban izena du taldeak, eta jotze du, eventotan, bodetan, eta holako lekutan da jotze du deixente. Eta, gure propositoa izan zen gaina, sortu genuen, guain dela, ez dakiz zenbat urteia, baina deixente, 7-8 urte sortu genuen taldea. Eta gure propositoa zen, kontzertutan da biltzen goazen diruakin, jutea New Orleansea. Eta Leicester kumplituko usteet gure propositoi, egia esan. Aiga hor bilera batzuk eta egiten, erabakitzeko eta noiz jongo beha, baina area jun eta hango kultura pixkatik hasi, hango musikok zuzenekoa New Orleansatik, pues igual, loro. Loro. Guain dikan ez gajo, baina pentsatzen nahi geha hoi, datorren urten edo organizatuz, eta aldekide deixente geha, orduan denak posible deun fetxa batzutan izan barko luke, eta horra ega, pixkanaka, baina gauza lortzia. Eta gu baita, urte guzti hauetan, pila bat mejoratu dugu. Ni hasi nintzanen oso gutxinekin jazetaz, guain de oso gutxi jarraitzet jakiten, konparatzen jende askokin, ez? Baina, bastante gehiago dominatzet, eta gauza kulertzeitut, improvisatzeko gai naiz, gauza simplek bintzat, eta esatezuna oso divertigarria.